Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Europako eskola batean, jostailu bilketak itea, haiek eskuratzeko zailtasunak dituzten beste herrialde batzuetako aurrentzat ez dirudi hasiera batean ekintzatzarra. Munduko aberastasunaren banaketa okerra bezalako ikaskuntzaz lagunduta, gainera, haurtzarotik elkartasunaren balioa lantzeko modua izan daiteke. Hala ez? Valentziako erkidegoko informazio egunkarian irakurtezakegu, 11 urteko neskatia batek, heltzeko Laude Newton College eskolan, Habanako aurrentzako jostailuak biltzeko kanpaina bultzatu duela. Grupo Prensa Iberika taldearen egunkariak azaltzen digu ekimena neskatiaren amarena izan zela eta irlarako bidaia bateko bizipena jasotzen duela. Bertan geundenean, alabak ikusi zuen herrikoak gerturatu eta berak zeraman arropa ere eskatzen zidatela. Bizipen hori, biribiltzen zuen egunkariak, heldu batentzat unkigarria izan albada, 11 urteko aur baten kasuan bizitza osorako marka dezake. Testuak gaurkotasuneko informazioa gehitzen zuen. Fidel Castrori agurrezan izanak ez du ematen Kubako egoera besteak beste pobrezia aldatuko duenik. Aster dezagun orain, elkartasun ekintza horren atzean zer dagoen. Europako eskola baztertzaile batek, zeinetan familiak alabaren hezkuntzagatik urtean 10.000 euro inguru ordaintzen dituen, lortu du tokiko egunkariak jostailu bilketari erreportaje oso bat eskaintzea. Baina bilketa hori ez da hirugarren munduko edozein herrialdetarako, Kubarako baizik. Ezertzarrik ez du Habanako ospitale onkologikoko aurrei jostailuak emateak, ez da Tegucigalpako edo Madrilgo ospitalekoi emateak ere. Ekintzaren maltzurkeria datza, Europako neskatia bat, bizitza osorako marka dezaken pobrezia Kubakoa dela esatean, aurren eskubideen arloan estandarrik gorenenak dituen eskualdeko herria baita. Hona hemen datu batzuk. UNICEFen arabera, Kuba da aurren desnutrizioa ez duen Latinoamerikako herrialde bakarra. Guatemalan aldiz, 5 urteko aurren erdiek pairatzen dute, eta Kolombian, 33 ordurik behin aur bat hiltzen da desnutrizio larriaren ondorioz. Kuban ez dago kaleko aurrik edo aurren lanaren inguruko kopuru esanguratsurik. Mexikon, ordea, 6.000 aurrek lan egiten dute. Egunkariak Kubako eskasiaren berri ematen digunez, zergatik ez du berau ulertzeko eta batez ere konparatzeko beharrezko testu ingurua azaltzen? Hil batzuk lehenago, egunkari bereko erreportaje batek, karitatezko beste ekintza bati heldu zion. Orduko hartan, Hondurasen. Bi testuak irakurrita, ondorioztatzen dugu Kubako eta Hondurasseko aurrek arazo eta eskubide berdinak dituztela, eta batzuk besteak bezaintziroak direla, baina hori oso urrun dago errealitatetik. Kontua da, informazio egunkariaren zerea ez dela informatzea, baizik eta irakurleak unkitzea, azal ez daiteken pobrezia exotikoa salduta. Eta bide batez, arrazoi bide propagandistikoa ematea, beren kontzientzia txarra Kubara jostailuak eramanez garbitzen duten aberatzen elkartasunaren inguruan. Neskato horren kemenak eta ausardiak, ondorioztatzen du erreportajeak, 11 urterekin baino ez, benetako nazioarteko kooperante bihurtuko dute. Antzeko ekimenak ezagutzen jarraitzeko, irakurri egunkari horretako beste erreportaje batzuk, hala nola, Enpresa Parke Solidarioak edo Carmen Lomanaren elkartasuna.